Gaurko honetan, Torrekuan ikasegoeren inguruko aurkezpen bat egin dugu, elkarlanean egin duguna Euskal Wikilaren elkartearekin eta Badalabekin batera. Eta asmoa izan da, ikasegoera horien nondik norako aurkeztu eta beraien asmoa zein den erakustea. Eta bestetik, zentratu gara bereziki, Badalabekin batera elkarlanean egin dugun erronka digitalen ikasegoeran. Bertan apur bat asmoa da digitalizazio kritikoa lantzea DBH-ko ikasleekin, eta sortu ditugu 10 gaiko ikasegoera bat, gehi materialak fisikoak zein digitalak, eta guztia Wikipedian ikusgai, erabilgarri eta guztiontzat zabalduta daudenak. Gaur Wikikasegoerak aurkeztu direla eta bistan dena izenak dio ez, ikasegoerak, baina Wikipedia baliatuz eta landuko direnak. Nolabait azaldu nahi izan dugu zergaitik erabili beharko genituzken ez, eta zergaitik ikasegoerak lantzen diren, eta horrek garamatza gaitasunen eta planteamendu guzi hori ikaslea erdigunean edo pertsona zentroan jartzen duen planteamendu guzi horretara, eta iradokitzen dugu gainera kasu honetan gaitasun berri bat ez, jakin egiten jakin, elkarrekin egiten jakin horri gehituko litzaioke elkarrentzako egiten jakin bat, hori da ekartzen duen gauzetako bat, oso garrantzitsua iduritzen zaidana. Bigarren hitz egin dugu euskal hezkuntza gintza egin men badugu, ere, ze garrantzia daukan, ez? Bertatik eta modu askean eta komunitarioan landutako ikaskuntza egoerak eta edukigintza aske hori eta baliatzea. Eta bukaerarako utzi dugu ez, justifikazioa ez, hain zuzen ere, orain aipatu ditugun horiengatik, Wikikasegoerek eramaten gaituztela eszenatoki horretara eta jartzen digutela marko hori eta ematen dizkigutela erramienta horiek. Eta nolabait ere, zakit utopia aldentzen duten pixka bat gehiago ez, nolabait ere pauso bat gehiago aurrean kokatzen gaituztelako hezkuntza komunitateari tresna eta baliabide hauen bitartez.